Kaixo egunon, ikasleok, gaur ikasiko dugu nola lortzen den funtzio lineal bat edo zuzen baten ekuazioa, malda eta puntu bat emanik. Kasu hauetan, ikusten dugu adibide honetan. Lortu malda biduen eta 3-1 puntutik pasatzen den zuzenaren ekuazioa. Kasu honetan, malda ez da kalkulatu behar formularen bitartez, zeren eta ja hemen ematen digu. Orduan, M, kasu horretan, M izango da, malda, ja izango da bi. Bakarrik kalkulatu behar dugu N parametro, hau da, ordenatua jatorria, hau da, I ardatzean non bosten duen zuzena. Orduan, jarri behar diogu honi I7 bat parametroa, bai? Eta honi jarriko diogu I7 bat parametroa, bai? Formula N-erena izango da, edo ordenatua jatorriarena izango da I bat, ken, M, I7 bat. Gogoratu formula hau ikasi behar dela. Orduan, ordezkatzen dugu balioa, zen bada I7 bat, minus bat. M, ja eman digu, orduan bi jarriko dugu, minus bi, bider, eta I7 bat da 3. Jarriko diogu 3, eta balioa da, minus bat, gogoratu lehenengoa da biderketa, minus bi, bider 3 da minus 6, eta minus 2 eta minus 6 da minus 7. Hau da, ordenatua jatorrian da minus 7. Hau da, I ardatza moztuko du zuzen hori minus 7 ordenatuan edo puntuan. Bai? Badaukagu zuzenaren ekuazioa, eta honekoa da. Bi zenbaki hauek kombinatuz, jartzen dugu bi balioa, malda delako, gogoratu positiboa denez gorakorra izango da zuzena, isa eranzten diogu, eta bukatzeko minus 7 zenbaki hau. Bai? Eta ikusten badugu, ondo dago, zeren eta ordezkatzen baduzute puntu hau hemen, isa parametroan, bi, bider 3 da 6, eta ken 7 da minus bat. Bai? Ondo dago. Izango da funtzio bat gorakorra, bi maldakoa, eta I ardatza mozten duena minus 7 puntuan. Bai? Koordena 0 abstizean, minus 7 puntuan. Bigarren adibide honetan, daukagu lortu malda minus 3 duen proportzionaltasun zuzeneko zuzena. Bueno, gauza bera, malda da minus 3. Bueno, ematen du, ez digula ematen puntua, baina esaten badigu proportzionaltasun zuzenekoa dela, hori esan nahi du, pasatzen dela zuzena 0,0 puntutik, bai? Koordenatu jatorritik. Jatorritik. Bai? Hau da, sinonimoa da esatea, 0,0 puntua, proportzionaltasun zuzena, eta koordenatu jatorria. Bai? Bueno, jartzen diogu lehen bezala, honi I7 bat, eta honi I7 bat. Kalkulatuko dugu ordenatua jatorria, edo jatorriko ordenatua. Formula, gogoratu, nolakoa den, eta I7 bat da 0, malda da minus 3, gogoratu, jartzen degula parentesi artean negatiboa denez, eta isa da 0. Hala ere, honek emango digu 0,0tik pasatzen bada, n da beti 0, bai? 0 ken 0, berdin 0, honi beti emango dizue 0. Hau da, pasatzen da, justo
abstizen arteko ebaki puntu horretan da, 0,0 puntuan, bai? Bueno, pues ja daukagu zuzenaren bi parametro hauek hartuta, daukagu zuzenaren ekuazioa. Eta izango litzateke bi zenbaki hauen arteko kombinazioa, -3, gogoratu erantzi behar dioztutela isa, izkia, lehenengo mailakoa delako zuzen bat, eta gehi 0. Bai? Orduan hau izango litzateke, zuzen horren ekuazioa, 0 hau kendu dezakegu 0 delako, orduan da, i berdin -3 isa funtzioa, edo zuzena. Pasako da, koordenatu jatorritik eta negatiboa denez izango da berakorra, bai? Pues horrela lortzen da, zuzen baten ekuazioa malda eta puntu bat emanik.